Mugikorra giga mugagabeekin eta telebista hilean 59 euroan urtebetez. Orain probatu giga simetriko bateko Zuntza Max 3 hilabetez. Kontratatu 17,40. Gabon, 40 urte bete dira Euskal Herria NATOn sartu zenetik. Leopoldo Calvo Soteloren gobernuak hartu zuen Espainia NATOn sartzeko erabakia. Parte hartzea 75%koa izan zen. Itunean jarraitzearen alde bozkatu zuten 416.000 lagunek eta irtetearen alde 811.000 herritarrek. Esaten dugu NATO indartu, baina esaten ari garena Estatu Batuak indartu. Osea, eufemismo ez, zazkenean NATO da Estatu Batuakek hegemon bezala kontrolatzen duen munduko erregioaren zera, ez? Tresna bat besterik ez. Hegemonia kulturala mendeetan irabazi edo galtzen dela, eta uste dut gaudela oraindik hegemonia kultural horren errenta faltsuetaz bizitzen, uste dugulako mundua gure klabetan bizi behar dela, eta gu garela bizitza estilo perfektuena daukana, eta horrek uste dut ez digula uzten ikusten bai hegemonia militarra, politikoa eta ekonomikoan ditugun galera guztiak. Eta lehen esan dudan bezala, geroz eta gehiago hitz egin natoz, geroz eta gutxiago hitz egiten dugu Europar Batasunak eta Europak izan behar dituen erronka guztietaz. Frantziako kazetari bat hil dute Luhansken eraso militar batean. Ukrainako armadaren arabera, Errusiaren eraso batean hil dute Frédéric Leclerc kazetaria. Ebakuazirako ibilgailuak 10 pertsonaren bila joan dira eta etzaiak eraso egin die. Metraila arrastoek blindatua zulatu dute eta lepoan zauritu dute kazetari frantziarra. Sindikatuek salatu dute Siemens Gamesaren akzio guztiak bereganatzeko Siemens Energyk egin duen eskaintza publikoaz inork ez diela ofizialki ezer jakinarazi eta hedabideen bidez ari direla informazioa biltzen. Puy Remirez, ELAko Industria Federazioko ordezkaria. Lotsagarria iruditzen zaigu eta tamalgarria ez, kasu honetan plantillak komunikabideen bitartez horrelako berriak ez, edo horrelako berrien inguruan jakitea. Hortik aurrera egia da hitzordua daukagula, ekainaren 15ean bilduko gara, baina logikoki, aste hauetan, batez ere pasaden asteburuan, informazioa komunikabideetan egon zen, eta horrek ezegonkortasun handia suertatu du plantillarengan logikoa denez. Eta salatu genuena mantentzen dugu, mespretxu oso adierazten dute plantillarekiko eta bere ordezkariekiko ez, horrelako jarrera mantenduz eta horrela kudeatzen, informazio horrela kudeatzen. Itzuli da ibilaldia, Bilbon ospatu dute Bart Bizkaiko ikastolen aldeko jaia, abusu ikastolak antolatuta. Eguraldia lagun festa giroa izan da nagusi, eta milaka lagun elkartu dira. Eguraldia lagun bueltan da Bizkaiko ikastolen jaia. Pandemia osteko lehenengo jai erraldoia izan da, eta hemen Bilbo handian ospatu da abusu ikastolak antolatuta. Euskarak bizi berritu eta auspotu du Euskararen errota, erro harri ar. Errota harri ar, errota barri jar, errota harri gar, errota sarri gar, errota larri lar. Zergatik da, erro hori zergatik? Zer zen lehen ikastola? Errota lehen fabrika bat zen eta errotak zeuden hor. Hori izan da urtengo leloa, eta jendea gogotzu ekin dio euskarari, eta gogoarekin gainera, ibialdian parte hartzeko.
milaka izan dira ona Bilbora gerturatu direnak, Bilbo eta Arrigorriaga artean ospatu den ibilaldira. Ikaragarria da, ez? Nola gero eta emakume gehiagok parte hartzen dute herrikiroletan, ez? Bai, azkenengo urteetan emakumeen kopuru asko hasire, azkenean plaza asko betetan gabiz, lehen misto egiten ginen zen, oin askotan tokau izin da emakumea bakarrik plazaratutea, eta posgarria da, ez? Hori de azkenean lana ondo egiten gabizen seinale. Kaixo Afrika Bibanekin gaude, Arratsaldeon? Arratsaldeon. Bueno, dagoeneko igozara holtzara, nola joan da kontzertua? Ondo, kriston berua egin dau, baina oso ondo pasadu. Izerdi txanda dana eman dau, betiko lez. Eta zer nolako harrera jasa duzue? Ondo, etxe guan jende askori ze kriston berua etxen eban, baina egon zan jendia oso ondo egon dire. Dantxaten, dazakizer, aurpegizak eta harreria ona izan dugu bai. Eta gainera, ibilaldi honen abestian, abestu dozu, zela izan da hori zuretzat? Ez dakizean azaldu, kriston esperientzia, bestu indoten jentiaz, labazu, jogurina eta oiegaz, eta ondo pasadu, bideoklipa itzen, kanta oso ondo geratu da, eta nahiko pozik nago bai. Hemen zaudete ibilaldian, gogoekin... Etorri gara aspaldiko partez, joia gogoekin gengo zaila ona etortzeko disfrutatzera eta hartzera eta umeak eta ezagutzera barriro martxa honetan jartzera eta ondo, gustora. Ganea guraldia, paregabea, kriston oparia. Nungoak zarete zuek? Bilbokoak. Eta musikastolakoak zarete edo ez? Karmelokoak. Baina onaino etorri zarete ibiltzen? Bai. Orduan nekatuta eta hemen zaudete bazkaltzen, indarra hartzen... Bai. Zer egingo duzue gaur? Ikusiko dugu Kainakairen eta Gozeneko kontzertua. Eta gero oraindik ez dakigu, baina igual jarraituko dugu hemen. Ibilaldiak jada urteak baditu, ta helburua beti euskara handitu. Ta helburua beti euskara handitu. Bretoieraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu dute ehunka pertsonek Arredadegen. Etorri gara Arredadegen parte hartzera, gure kilometroa egitera bretoieraren aldez eta gure sustengoa adieraztera. Urtez sortu da elkartasun sare bat, gu eta bretoien artean, eta beraz hizkuntzarekiko berborroka eramaten baitugu, normala zaigun haiei sustengoa erakustea. Importantea baita hemen izaitea, parada daukan dugu, beraz autobusez dingira eta asteburua pasako dugu jedadek sustenkatzen. Eta ikustea ere, zer den kanpotik ikustea, korrika bat bizitzea ere. Tipitapa, redade! Aurrera, ez gelditzeko karrera honekin eta historia honekin oso polita dela, Euskal Herrian badakigu oso ondo zer den hau, eta zuek hasten naizeate eta jarritxola. Pena merezi dula. Larun batean egin zen lasterbidean Euskal Presoekiko elkartasun lasterketa. 8. edizioa izan da aurtengoa, 2 urteko atzerapenaren ostean, eta Kanpezuk hartu du lekukoa. Zer doidu ditugu, kartzela,
errepidera, baten atzetik, beste bat eta beste bat eta beste bat eta beste bat. Taupadak buruak bihotzak, sabela, mugitu zangoa. Urdina gorritu egin da, Unai Laso da buruz buruko txapeldun berria, finalean Joseba Eskurdia menderatuta. Bai, egia esan oso zentratuta negoen, hasieratik, tanto joan naiz. Hori, beti pentsatzen beste tanto bat, zentratuta, egia esan gustu egon naiz, asko gozatu pilota, atzeatu indut, eta gero bukatu indut, egia esan partio perfektua jokatu dut, eta izugarri pozik. Hindleik irabazi du Italiako giroa, lasterketa hori irabazi duen lehen Australiala bilakatu da gainera. Richard Carapaz izan da bigarren eta Mikel Landa hirugarren. Azken erlojupekoan Mateo Sobrero gailendu da. Bada Mikel Landa azken 20 urteetan itzuli handietan gizonezkoetan podiumera igo den euskal txirrindulari bakarra da. Bai, pozik nago, saiatu naiz azkenengo momentura arte eta, bueno, 2015koa sorpresa bat izan zen, orain, hirugarren postu honen atzean lan asko dago, saiakera asko eta, gehiago gozatzen da. Bai, egia esan da, hasieran oso, bloka zen oso indartsu aurkitu nintzen, gero azkenengo asteari begira egon naiz beti, baina, Hindley oso indartsu egon da eta, pozik nago. Oraindik zer esana daukadala oraindik mundu honetan, eta aurrera begira eta jarraitzeko gogoekin. Baina pozik, amaitziegaz pozik, azkenengo egunek sufrimentu itzela izen die. 30 urteren ostean bueltan da Delirium Tremens talde mutikoarra. Agertokiak bete ditu betiko abesti eta doinu berriekin. Eta Inigo Muguruzari kontzertua eskaini dioti gainera. Eta horrekin utziko zaituztegu besterik ez guraletik. Gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean alanaieran amaika.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Lehenengo bat. Gero beste bat.